Kaixo, hemen gaude berriro, danen eta bio, Kaixo, zer moduz? Ongi, postura berri honetan pixkat arraro ez da? Ja, aurrez aurre. Aurrez aurre. Daukuzu aurpegi bat oso politxa hola osorik ikustean, konturatu naz. Eskerrik asko, non espero. Eyeliner bat oso simetrikoa. Ez dut uste, fijo ez dut. Eta gaurko gaiak gezurrak dira, no? Mira, beldurra gezurrari, justo. No, ez daukago. Ez daukagu gaia edo ez daukagu zer ez daukagu. Porque gure urrengo gonbidatu bat da... Gaur ez daukagu gonbidaturik, gelditu gare bakarrik, nola da posible, baina bueno, ezin dugu egin programa bat astero, ekartzen kristoneko kalitatezko gonbidatu bat egin dugun bezala orain arte, baina gaur egon gara zuta biok hola aurrez aurre, debate presidenzial baten modu. Bai, bueno, ni gogonengon, Debatiana. Zurekin bakarrik, intimitatea. Joder. Hora impresio peia, ez? Bai, izugarrei, baina bueno, aterako dut perolotik gaia da jogatuko dugu biok aterako batera, den Ikea, bale. Ai ama, bai, egin. Bai, orain ez ateratze. Hoixe. Ai ama, ze koincidentzia! Begira, ematen dugu preparauta dagoela. Gaur hitz egin behar dugu, bakardadearen inguruan. Bakarkadea. Bai, nola da, bakarkadea edo bakarkadea? Eske ni beti... Bakardadea. Ikusten, beti esaten da gaizki. Bai, baina uste nagoen zela zure euskalkia. Murtziako euskalkia. Ez dakit nire euskalkia den, agian nola ikasi nuen, ez dakit. Beti esaten da gaizki. Bakarkadea. Bakarka egotea, esaten da. Bakarka da ikasteko euskara, liburu bat, bueno, berden du. Bakarka, bai. Eta horri beldurra daukot. Bai, euskara ikasteari bai, beti. Gaur euskarari beldurra jodatu behar dugu. Ez, baina beira, justo bakardaren inguruan konbidaturik ez dugu, baina badaukagu kolaboratzaile oso importantiak direla Gasteizko Unibertsitateko gazteak, ni aguantau behar izan ninjustela, pasadan hastian fanintzelako haien beldurraren eta bakardaren inguruko galdeketa bat egitera, eta ikusi behar dugu orain. Barrua galdeketa. Judith eta Izaro, esango zenukete gaur egun gazteok beldurra diogula bakardadeari? Bai. Gehiegin, nik hori izango nuke. Uste dut gehienok, igual ez guztiok, ez dugu bakarrik egon nahi. Igual triste gaude, pues lagun batekin baldin gaude ja ez daude hain triste, tal, osea, ez dut horregatik dela. Nik uste dut sare sozialak mina asko egin dutela, azken urteetan. Eta ez gaudela pozik gure bizitzekin, eta gero eta konparazio gehiago daukagu. Azken batean uste oso sozialak garela, baina ez ditugu hain erlazio profunduak izaten, eta uste dut azken batean jendea beldurra dauka hain lagun onak izateari, edo azken bateak denak galtzea, edo ez dakit. Ja, pizkanaka beldur hori pasatzen ari dela, baina bere arrastroa dago oraindik bai. Uste duzu garrantzitsua dela bakarrik egoten jakita? Bai, noski, azken batean uste dut ez dela oso sanoa zuretzat beti jendeakin egotea. Importantea da gure ezagutzea. Azken batean zure pertsonarekin ondo izan behar za eta zure pentsamenduekin ere. Beti bagaude pertsonekin, nolabait galtzen dugu nogaren. Zuk esango zunuke bakarrik egoten badakitzula? Eta nola? Batzetan bai, batzetan ez. Ez nago oso ziur. Ari naiz. Pizkanaka arlo hori hobetzen saiatzen ari naiz. Bai. Ez da berdina bakarrik egotea eta bakardadean egotea, eta nik ez dut uste dakidala bakardadean egotea. Nik uste dut inguru giroa nahiko garrantzia deko, eta momentu batzutan bakarrik egotea errez egiten jat, baina beste batzutan ez. Egun asko banaiz bakarrik nire buruan pizka geratzen naiz. Zentzua badu ez dakit. Zure buruarekin agobiatzen zara? Bai, batzutan bai, pizka bat. Uste dut nire bai. Zein esango zenuke zera dela bakardadean egiten dezun gauzarik gogokoena? Musika entzun edo idatzi. Guztetan jat nahiko hori musika entzutea edo musika jotea, eta gure dodan egitea. Zinemara joatea, ni bakarrik ikasi dut, eta asko sobeto sentitzen naiz nire buruarekin. Zuk bakarrik planak egitea. Badakatzute aholkurik bakardadeari beldurra upairatzeko? Terapiara jotea eta azkenean, laguntza profesionala izatea.
Ez dut uste, oberen naizera holkoak emateko ze. FOMO inglesez fear of missing out inauen lenguaz hemen. Esan nahi du gauzak galtzearen beldurra. Beti egon behar zara, beti lagunekin, beti festa guztietan, beti evento guztietan, porque galtzen duzunen eguna da justo hobiena. Zuri hau gertatzen zaizu? Ez, ja ez. De puta ma. Ez. Orain, ez, baina izan dut, pasatut pixkat gaizki pentsatzen ez ditut berriro, ez dakit 18-19 urte izango berriz, eta beldur hori dago, bai. Osea, lehen bai, esaten nun, depresion sozial ez banez juten, zigetatuko da, denak pitxatuke pringatu bat nahi zera, eke ba, ez, osea, en plan, pues festa honetan da, pues oso ondo zuko ondo pasatu duzalako, pero es que a mi apetezia nire etxean egotea pelikula bat ikusten mantarekin, osea. Ikaragarri. Kanpora galdeketa. Zuli gara. Zer moduz ikusi dituzu gaztiak? Kagauta. Izoztutak, ez? Kagauta. Bai. Gaixoak, danok sentitzen garela bakarrik uste dut mundu honetan eta zeuk. Eske nire lehenengo aldera agian zuri egiteko da, ze gertatzen zaigu... Entrevista bimioztazu. Hombre, vale. Ze gertatzen zaigu bakarkadearekin edo bakardadearekin. Ze beldurra diogu edo zergatik edo nundik hasten dago. Ba beira, nik hemen inbio trampa, porque daukot zortea, dala nire familia kontekstuan, egin die gauza batzuk, besti batzuk baino beto. Baina oso ondo nire ustez egin den gauza bat, da nire aitzak txikitatik esan sostala. Ikasi biozu bakarrik egoten. Ezin jozu dependau beste jendian. Ezin zare egon triste, porque egun baten koinziditzen da zure lagun guztiak edo katela planak. Ikasi biozu egoten etxian, zeure buruakin, zeure baitan, bai irakurtzen, bai zapaira begiratzen, bai pelotara jolasten paretan kontra, baina zeo aurkitzu biozu zu bakarrik egoteko, porque esaten zuztan gauza bat dela pixkaz beldurgarria, esaten zuztan, ezin duzu zure buruan gandiki ez eren. En plan, mundu honetan pertsona bakarra, nahi eta nahi ez ikusi biozuna, eta berakin bizibizaena, zare zeu. Así que más te vale, ondo erbetia. Eta orduan, adoktrinamiento honen ostean, nik usteot beti eukido dela oso presente bakardadean egotearen garrantzia. Osea, badakizu egoten? Guztetan osea, ni daukot beste arazua, batzutan kostetan jategotia jendiaz. Bai, baina hori nik deitzen diot antxietatea. Edo... Antsiedade soziala. Ez dakitola deitzea, baina egotea ratu guztia, adibidez, izketan, ratu guztia, adi, aberse esaten ari diren erantzuteko testuinguru baten barruan. Me estás atacando. Bai. Bai, banaz. Ez, baina ni, bitu, orain ikasten hasi naiz, hori bakarrik egoten, bizi naiz bakarrik, uste nun hilko nintzala bakarri bizi gabe, oza, en plan, beti norbaitekin. Orduan gaude prozesu batean, oxala txikitan, aita edo amak edo berdintzait norbaitek esatea ikasi egoten zu bakarri zure buruarekin, ze aguantatu gartzea. Ba, beira, zabitz esaten bakarrik, como kontzeptualki filosofikoki bakarrik, edo zabitz esaten bakarrik en plan soltero? Porque igual konfunditu inaz. Ez. Ez que usteot, batzutan konfunditu iten diela, adibidez, jendiak esaten dago gauza bat horrible de bakarrik hil behar gara denok. Eta usteot esaten dela harremanen inguruan. Usteot, bakarrik egotia edo soltero egotia diferentiak diela. Ez, hori da, ez, bakarrik jakitea hori, pues, dakar, ez dakit, 10 euro eta jun nahi dut zinemara, eta ez dago inor juteko, jakitea juten, naiz eta norbait egon, baina gian ezin du edo dena delakoa. Edo bidaiak, oza, bitu, eski udarra honetan egin nun nire lehenengo bidaian ni bakarri, nire buruarekin. Ai, nora! Lisboara. Aita zela! Jansiño en francesiña. Jansiño. Kroketa de bacalao y francesiña, Portugalen. Edan nun? Likor, nola da, geruza ez, nola da, gerria, ai, zereza, astu zait. Geruza? Gerezia. Vale, Gerezi lokal, oi lokala, likola, jode. A ver, arna sartu. Gerezi likoria eran zeinon? ¿Qué pedo más guarro? Bai, egia san, eta gainera ematen dute txokolatezko edalontzi batean. Txokolatezkoa? Bai, ni bakarrik, pentsa, eta banekin jalekoa. Orduan txupitua jana eta eso. Bai. Es como un bombón relleno. Bai, claro, baina azukrea du, orduan piponazo. Bihotzekoa. Eta juten egon nintzen 5 egun Lisboan, egunero eguerdian, bermutaran beharrean, zarren gana esateko txupito bat, eta orduan, glup, barrura eta jaten nun. Gehiago eta gehiago ezagutzen garen nenean, gero eta beldur gehiago dakat. Oso nada podcasta beldurra inguruan izatea, porque doko kristoneko beldurra. Oza, alkoholika de Murcia.
Ez, baina, joder, beti ordu horretan bermuta, pues ni leikola. No, nik esan biot bermutak jodiru doztala bizitza, porque nik normalian ez dut alkoholik altzen, porque ez jat gustatzen gauetik urtetzia, oin bai, bizitzan daukotzun pase bip edateko egunero, osea, egunero ez, edateko egunean zehar dela bermuta, aprovechatzen dut con una fuerza. Me encanta bermuda. Ni nire ama eta nire izeba arrasaten eguerdiko 12etan pedo como mierdas. Bai, eske gainera eguzkia egiten baldin badu, asto, oza, jungo zera etxera siesta botatzea, baina esnatuko zera resakaz. Eta edatera basoia zen bakarrik. Porque hori da pixka bat problematik, Zuk etxean edaten duzu bakarrik. Ez, eta behin nire lenguzuak esan zuzten gauza, gare 3 lenguzu familian, batek dauko 40 urte, bestiak 30, bestian ni, ditxu dala, pues, 19. Behin nagusixak esan zauen, momentuen batean, helduak izango zaete eta egongo zaete etxian bakarrik eta esango zutea, ma pone un whisky. Eta bestia tenien plan tipo, hau nundik erori da. Baina esango zenuke egisa dala, bakarrik edaten dozu etxean? Bai. Iketal? Edaten dut bakarrik etxean, esango gauza bat apologia salbamen ningunoen. Vale. Ni iristen nintzen lanetik eta gehien gustatzen zitzaiana bakarrik bizi naizenetik zan. Telezaborra piztu, edan, eta jazta, kamo, bukatu da. Osa, nire eguna bukatzen da, garagardo lata, irekitzen detenean, edo ardo botila. Wow. Eta egunero, ez dut esaten egunero edaten detera mozkorra egoteko. Bai. Egia da, taberna batean bakarri egotea ardo batekin, ez aidela gustatzen, porque, bai, pentsatzen detela asko, jendeak zehostia pentsatuko duen. Behiratzen zaituzten plan, ez da pringada. Bai, gainera, hain gazte zei da, hain gazte, hain ongi jantzita. Hain gazte, hain guapa. Hombre, eta bakarri edaten. Bai. Baina etxean inorrez dagoenez. Ni bai edaten dut etxean bakarrik. Baina, kopa bat edo, Baitare, mozkorraldiak hartu ditu ni bakarri etxean, eta oso gaizi baso izan. Esan biet, nabiela egiten hemen la digna, baina, esan biet, beira, bakardadea oso importantia da zure burua ezagutzea, oso importantia da zure burua zaintzea. Eta batzutan, zure burua malkriau egin bia da, bai. Noski baiet, porque pa eso estamos vivas. Orduan, nik esan biaet, nabiela oin super estigmatizatzen zure edatia etxean, pero yo me fumo unos porros. Ah, mega. Ni badaz egunak, beira, esan biaet gozat, hau bai da la self-care. Paso de la mascarilla, ta paso de la dana. O sea, self-care, nik eukitzen badot, 4 edo 5 egun jarraian lana, eta kantzauta banau, eltzenaz nire etxera ez dotegon nahi inorekin, nahi dotegon bakarrik. Eskatu menu bat edo bi, altako bel, olako porro bat treinkau ni barruak, oso txikixak dira, porque no tengo tolerancia, baina olako pizkatxo bat ziego bat hartu nire etxean, y a tope. Nuke esango erretzen zenula sekula santan ere. Basurde bat bezala con el taco bel. Bai. A tope. Bai, eske bakarri gotea hori da. Baitaren niretzako da como intimitate bat. Bai. Baina eske non ezagutzen intimitate hori, eta orain ezagutzen nahi naiz, eta ezagutzen nahi naiz nire buruare bai. Y luego 4 pajas, bai. Ah, no, ni masturbatzen naiz pilo bat. Hori da bakardaren beste alberdi bat, Zuk uste, nirea esan aurretik ere bai. No, baina en plan, zure burua sexualki satisfazitzen ez basare konpontzen, arazoak euki dituzu, porque nik euki ditut momentuak nire bizitzan, hasi poniéndonos vulnerables, non satisfakzio horretarako behar nuen beste pertsona bat, eta hartzen dozu beste pertsona bat a cualquier precio, eta azkenian hobeto konpontzen zaizu bakarrik. Ai, beste pertsona, beste prezio. Self-care, teoria de la paja. Hombre, autodefentsa bat da, Jakitea masturbatzen. Bai, la paja autodefensa. La paja es militancia. Bai. Ez, porque egia da, ni batzutan bukatu naiz, kontatu nun lehenengo saioan, arrasateko pertsona batekin, que es que hobeto nengon ni masturbatzen nire buruan ne bakarrik. Oixa, beira, bakarra da sentimentala inguruan bai esango dut hori. Sentitzen dugu sozialki izugarrizko presiñoa ligetako, edo nobixo eukiteko, edo harreman bat eukiteko, edo sexua izateko gero komentatzeko lagunen artean. Sexu, hau, benetan esate dut, sinceroki ez da presumizia sexu mordo bat eukidot. 90% galduko neuke. Kenduko neuke erditxik, porque me arreglo mejor yo sola. Nik sentitzen detena da presio hori sexu hori ezabatuko banu, orduan zein da nire esperientzia sexuala. Bat perez. Hori da. Virgen. Baina, virgen literal, telarañas. Baina, benetan esaten dut, kentzen baldin maitut, agertu diren ere bizitzan pertsona gaizto gozte horiek,
geratzen naiz bizipenik gabe. No, baina nik esaten dut, ez dut esaten tipo harreman problematikoak eta hola, esaten dut harreman likiduak, en plan, oin, como quien pilla pitxu, kalian, en plan, hori hartu, eta konsumiru, eta pasau, urrengora. Ni bukle horretan egon naz, beldurgarria da, tratauko dugu, kiza, eta uste dut bakardadearekiko beldurrarekin relazioa daukala. Bai, baina presio hori dakagulako, eta baita hemen beste presioa zartzen zarenean narekin egongo zea, ez baldin mazaude inerrekin. Bakarrik hilko zara. Claro, bakarrik hilko zara, ez dago inor zuzaintzeko, hilko zea zu bakarri zuretxean eta enteratuko dira, kriston kiratxa da horako. Katuak jaten dituzunean begixak, bai. Bai, eske dago, sentimendu bat, horren inguruan hain negatibo, eta nik saiatzen naiz beti positibo ateratzen zen nina oso ongi, de hecho, planteatzen diot nere buruari egunero ean nahi deten norbaitekin bizi. Vale. Esan nahi, uste dut, ointxe bertan, nagon momentu honetan, pres nago, bikote bat eukitzeko, baina ez bizitzeko elkarrekin. Eta bakoitza bere espazio izatea, ze, hombre, egokien alitzateke, etxe erraldoi bat izatea, eta etxe horretan, hori da, ez ikusi bez, baina ezin da. Diskutiru egin gau, hoy duermes en el ala oeste. Hori da. Zure estudioan, zure bideojokoekin ezakit meimento, eta ni hemen ulertzen baina hori egiteko behar dezu baldintza ekonomiko eta material bat. Esan ginen horreko saioan, magia ez da existitzen dirua da. Hori da. Bai. Orduan, gaur egun esaten dut, ez detela nahi nire bikotearekin bizi. Ondion gehiago esan bitzut. Harreman bat daukat oso politxa, zainetaraino maitamen jutan hau, baina daukot gauza bat usteo dela, ez dakit nola, soziedade moduan ondikan ez gau ikusten eta ez gau saiesten, edo por lo menos nire kasua da, eta nik uste dut mundu osoan, baina igual soy muy egoista. Ze hostia da, logela partekatzean joera. Ze hostia! Kontra nago. Euki etxe bat bigedakin, ulertzen dut, jende bakoitzak badaukala bere egoera finantzierua, igual dituzu bi seme alaba eta ez daukotzu espaziorik etxean, lo que sea. Aukeratu alba ez dute, gaztiak bazaete, pixukide bezala bazaete, baino pareja izan da, euki bakoitzak zeuen logela. Zeuen logela. Ez dut forzau nahi, asarretzen bagara zuta bixok, pikotia bagara, asarretzen bagara logela berdinean, ez dut forzau nahi, ni te vas al sofá, ni loetia elkarritzein gabe, ni duintasun gabe, como barkamena eskatzia bakarrik por no estar mal. Osa, nahi dut bakoitzak izatea ies egiteko toki bat. Bai, baina ez bakarrik gela bat, rollo, deituko diogu, bulegoa zure gauzekin, zure gauzak egiteko, lo egiteko ere bai, eta, osa, nire gelan bizinaz. Hori da. Bai, nirean. Bai, nago horren hain alde, eta jendeak ez du lertzen, eta jendeak esaten du, baina nola ez dezu, nola ez zara biziko zure bikotearekin behar den nire lekua, eta hori orain ulertu dut. Hori da maitasun normatiboan puta mierda bat. Bai, eta, gehituko nioke afera guzti honi, agian gure harremanak, gure maitasun harreman horiek, eraiki behar ditugu bakardadeatik, osea, hortik. Eta puntu batean elkartuko gara. If you can't love yourself, how are you gonna love somebody else? Hori da telebistakoa. Ez dakit ingeles. Ez dakit ingeles berdin dio, itzultzaianaz. Gauzia da, amore propioa oso importantia dela, eta uste dut, gabitz pixka bat intensa, baina gero kenduko dio guztama pixka bat honai, baina bai uste dut dauela generalian presio mordo bat, bai bikotiekin, bai lagunekin. Estigma hau de beti egon bizare kalian, eta beti fan bizare eventu guztieta, eta festa guztieta itzegin nauen universidadean FOMOaren inguruan. Zuk FOMOa dakatzu? Pillo bat. Yo paso, nioko JOMO. Yo me quedo en mi casa. Joy of missing out. Ez dogura, eta ez dogura ez da fantasia, beira, ez que hau esaten duzten niraitxak, bai, niraitxak sordozat justo ambitu honetan gauza asko, porque da tipo bat bastante misantropo, eta honek baduko bere tela, baina bai baduko bere gauza honak, eta niraitxak esaten zuzten, berdin dio, zenbat aldiz, edo nola, edo tal. Urtetzen ezaren eguna, da divertigarriana. Etxean gelditzen zaren eguna da, eskatzo etorri izan, no sekien, eta pasauza, no sekien, gezurra da. Ja. Da efecto Mandela. Baina eski ez dekaldu nahi. De hecho, lehenengo kapituloan, lehenengo saioa baitare eriotzaren inguruan hitz egin genuen, eta suizidioaren inguruan hitz egin genuen, eta nik esan nuen, eski nik agian ez den nire burua beste egiten, FOMO dakadalako nire bizitza propiarekin ere, Justo ni suizido baina urrengo egunean, bota un kristoniko juerraga. Hori da, joder, justo. Bai, momentu horretan. Baina FOMO pila eta sorte eta launekin. Bitu,
asko hitz egiten dugu familia eta instituzioa. Kuadrilla eta instituzioa. Eta Literal. sekta hori. Ezin dut sekta kuadrillismoa. Eta zukan botarra zarea. Ze, hombre. Ai, Murtziakoa, zein da Bai. zure ikuspuntua gure sistema jerarkiko sektario kuadrilleruana? Gorroto dut, eta esango dut, Metele. jendeak maite nau, eta oso ongi. Osea, hartu nau ongi, baina horrek ez du esan nahi, beti sentitzen naizela sartuta sistema horretan. Porque nao sartuta sistema horretan. Eta batzutan, ni, claro, hasi nintzenean ikasten euskara eta zautzen Euskal Herria eta bar, nik esaten nuen, hau da berria naizelako edo euskara ez dakidalako. Ez. Hau da sistema puto bat. Eta kuadria horretan ez baldin mazaude sorreratik, ez zara egongo inoiz, segula santan. Ez que ni daukot nire barruan duelo bat honekin, porque alde batetik kanpotik ikusitza ematen jat gauza bat oso itxia eta oso hermetikoa eta oso arrarua, baino, barnet, oza, ni kuadrilla baten egonda, esan neike, ni izaten 6-7-8 urteko umemoko arraro friki puto bat, kristoneko ondo etorri jaten, egotia kuadrilla baten ja por defecto. Porque ez dau kuestionamiendurik. Institutuan, por lo menos nirian, saben, mutien kuadrilla, neskien kuadrilla. Da pixka determinismo de género, baino puta mierda, baino, basukatzun toki batera joateko aukera. En plan, sas kuadrillakoen taldean, eta orduan, por lo menos, hola, como el sombrero de Harry Potter, zu, ona! Bai. Eta oie, badukatzu talde bat. Amalas, eta gero haintxe bertan talde hori superabandonauta dekat, baina urte horietan eukitzia baliabide hori aurrean bai ondo sentau jatena. Oin bai, ulertzeot kanpotik etortzerakoan dala pareta baten kontra ematia bezala. Bai, eta gainera ni, ez dakit, agian, nik inoiz ez depairatu bulina bere baitan, baina ni laguntasun nori edo babes hori sentitu asko ez de sentitu, orduan. Entzuten ditu danean, en plan, eske, asko entzuten dut. Ja, orain ez gaude momentu honan, baina bere garaian oso lagunak gea. Kuadrillan? Claro, mogollon. Mostea, da el caballo muerto. Baina eske, mostea harreman hori oso zaila da. Ja, bere garaian, pues ahi ezuk kontatu dezu behin baina jautan. Bere garaian, zure gurasoek maite zuten elkar, edo ez, baina bere garaian. Horregatik ez daude elkarrekin orai, no se esan nahi den. Total, dau jendia ez dauela aguantatzen elkar beira, ez dut esan bihar nor, porque oso itxusia da bezatia. Baina esagutu nagoen pertsona hau, eta bai, tal, el grupo de la cuadrilla, 35 pertsona. Ke? Eta gero, bai, venga, gelditxu inbiegare, voy a decir por el grupo. Da beste grupo bat. Bai. Da kuadrillan barruan dazen mikrokosmosak, porque denboraen pasuekin konturatu gare, que bakarrik kinta berdinekoak izatea, eta genital berdinak izatea, ez dala laguntasunerako fundamentua. Ez. Orduan konturatu gare, gulauroi gustatzen jaku balontzestua, gulauroi gustatzen jaku bideojokua, gulauroi gustatzen jaku ez jaku guztetan beste danak, orduan. Horregatik hori pasaten da, eta jendiak ez dau abandonatzen el caballo muerto de la cuadrilla, eta arrastratzen da Jesukriston gurutzia bezala, haien bizitza osua. Kuadrillako taldia silenziauta 15 urtetan ez dozu bota, nire hori gatatu jaten Erasmusian. Erasmusian ingeinun como piña hau de, Erasmus 2000 eta... Izango zan emeretzi, edo, Erasmusekoa eta ikusi biegare eta tal, no seke, eta goratzen dut, nire Erasmuseko azken egunean, neska batekin, ditzen zala Cecilia, hau ez dago ikusi behar, baina ojalá, pues ona leyenda. Ceciliak erakutsi zuztan supermerkatuan lapurtzen, eta bebai erakutsi zuztan hori da nasela absurdua, porque azkenengo egunean mundu osua llorando, amokoten dio, eta Erasmusa bukatu da, ikusi biegare benetan, etorri nire etxera, yo soy de Sevilla. Etorri nire etxera, tal, no seke, eta etorri bigare, eta galditxu bigare euda osan, eta Cecilia nire onduan zigarra bat erratzen, goratzen dut, como si fuera ayer. No se nos olvida en la vida. Fan hasten, hau parafernalia oso ondo da, baina ez gara ikusi behar bizitzan. Eta zertatu da? Hori, eta talde hori, silentzia honeban, behin da berriro, eta ez dakit, urten nazen, edo azkenian amore eman da ben, eta ja daukie haiek bere taldia, los tres que se llevan bien, eta beste denak utzi gaitxustela dakian. Jendiak arrastratzen ditxuelako konbenio sozialak hasta la muerte. Bai, nik eskertzen dut ez izatea kuadrilla, porque irudikatu, Gabona datoz, Leister, no? Jale bin gaude, pues Gabona. Irudikatu, laneko afaria, familiako afaria, kuadrillako afaria, eta kuadrilla barruan dago minikosmo horren afaria. Bitu zenbat sozialki, zenbat kompromiso. Ez da dirua da, energia. No, dirua bai da. Me vas a decir. Bai. Eta gero, honekin baitare gertatzen zailana da, ez dakit gai honekin daun lotuta, baina ze
gutxi hitz egiten dugu laguntasunaren dolua. Bukatzen denean laguntasun bat. Porque asko hitz egiten dugu bikoten inguruan, ze bikotea mundua da bikote zentrista, norabait esateko, baina galtzen duzunean lagun bat, ez dakazu inorrekin hitz egiteko horren inguruan nola sentitzen zaren, ze mina dituzun, ze nire harremantzeko oraintxe bertan ere bizitzan erdigunean baldimaago nire sare laguntasun sarea, eta nola harremantzen naizen nire lagunekin, eta bar. Ni oraintxe bertan galtza lagun bat, netzako da duelo bat. Baina nola galtzea? Galtza argatik, komunikazio faltagatik, pues bikote bat bezala. Baina, ez da en plan istripu bat. Ez. Vale, galtzea por vicisitudes de la vida. Hori da, galtzea harreman hori bukatu dalako. Bai. Orduan, claro, bestaren inguruan baitza egiten da, ezin jozu fan. Naturalagoa da hiltzea, harreman bat bukatzea baino, Ez nuke esango naturalago, baino sozialki hobeto ikusita dau triste egotia eriotz batengatik, que beste perdida batengatik, porque zu ezin zare fan mundu helduan, ezin zare fan norbaitzen gana triste de nire lagunakin ez nazitze egite. Da como patetikoa, egisa da. Bai, eta zakit noiz fijo noiz galdu ez lagun bat, baina pues adibidez, irudikatu pertsona hori zaudela egunero pertsona horrekin, eta argatik puskatzen da harremana, edo komunikazio bukatzen da, edo bizitza aldatzen da, eta zure sentimenduak ere bai, eta dena delakoa. Askotan gertatu jatena izan da distantzia kontu bat, en plan, superlaguna gare, urten jat lan bat Salamankan. Bai. Fangonas bizitan! Eta gur. Ez da gertatu. Karo, ni Murtziatik ona zen bat, ez zen bat laguntasun, ustez, lagunak, ni ona iritxo bainaren Burgosen egon nintzen, urte guzti horietatik salbatu diren pertsonak izan dira 3. Bai. 3, eta hori bi parteidien lana da. Porque esan biot gauza bat, ni bizinaz Iruñean. Iruña dau hemendik Gasteiztik ordu eta erdi autobusean. Ni fanaz autobusean, eta itzulinaz. Baditxut lagunak, ikusten nahi bazaiete, Suetzako da hau, baditxut lagunak Bilbon, baditxut lagunak Arrasaten, baditxut lagunak Donostian. Tratatzen nautela como si hubiera ido a Moscú a vivir. No, baino eske fanza eta ezinaz fan, pikutara fanzaiete, porque ni zeuek ikustera fanaz. Eta nau dolida honen inguruan eta esan bio telebista publikoan. Eta etorri zaetenok, badakituten hor zaeten, eta maite zaitxustet, baino etorri ez zaetenok, me cagoen satanaz. Bai, eta gainera Iruña molak ete kagaz, dago super infravaloratuta, Nafarroaren alde gaude, eta Iruñaren alde gaude. Nafarroaren alde. Bai. Baina laguntasunak eta hori da, porque ni batzutan sentitzen nahi duzki, joder, Burgosetik jo nintzen eta nion hitzegin. Bueno, zuk niri ere ez. Osa, ezin da hola bizitzatik. Bi aldeko partaietza da. Ni adibidez, ni laguna basa, eta bizitza Donostin, noia Donostira, putada, baina ikusten gare, goiaz bazkaltzera, itzultzen naz autobusian, 4 ordu autobusian idata vuelta. 20 piku euro autobusian, baina ikusiot nire laguna. Duela, osea, 2 aste gero esatu dut, etorriko zara ikusten, es que me viene muy mal, no sé qué, vale. 2 aste gero, etorriko zara ikusten, ni ez naz etorri behar gehiago. Ja. Nik botaot pelotia, o itzultzen doztazu, o bukatzen da partida. Bai. Te quiero decir, ez nasegon bihar pringau bat bezala. Bai, baina hori egiten jakin bardare, bai. Baita, ni pringau, ni de recoge pelotas ez dau, Osea, egon naz, behin 5. edo 6. ja esan dut, pero esto que mierda. Egiten egin el ridículo. Bai. En fin, itzultzen gaiari. Eta hobeto, bakarrik, que mal acompañada. Bai. Hoixe da. Bai, baina eske rabia ematen dit, konturatu naizelako oso berandu. Bueno, urte itxuzu agata mazazpin. Oita zortzi. Pues ya está, ez da berandu endion. Eska, nik estuvieras prejubilada. Berandu bai, porque ez divortziatuta nago, oza. Bakarrik. Claro. Nahi dezu itzegin divortzioan inguruan. Bakarrik. Sola. Pasa ditut, como ya fase gehiagei, nire ustez, oza, en plan, ezaizki kabitzen gehiago motxila puta honetan. Eta orain, claro, porque ditut 28, baina badirudi 40 urte ditu, ala, se pasa ditu goza pilla. Concejala divorciada. Hori da Tinderrian zure biografia. Tinderrak berrirerekiko. Concejala divorciada. Ez. Literal, orduan, claro, 28 ja, baina nago divortziatuta eta dakat kustodia konpartia bat txakur batekin. Hori esaten dozunean broma da.
Ez da kontratu bat da, en plan, papel bat da horrena. Evidentemente. Medida judizial legislatibo bat dau. Nik ez nekixen maskotekin eitzen. Bai, lege berria. Perroren lege berri bat da. Eta da... ¿Perro? Pedrito. Perro Sánchez. Bai, la ley de la custodia del perro Sánchez. Bai. Perrito sartu zuen, hori... animaliak etxean daudenak, behi batekin ez dut uste alko dezunik egin, esan ez da begiratu legea. Baina, bueno, izate aukera kustodia konpartik izateko. Eta zer die, bi aste etxe bakoitzean? Hilabeteka, gabiltza. Eta dator Murtziatik eta buelta? Ez, Maiti, bikote hoia dago hemen. Barkatu, ez dut jabaitzen pista de las divorcias. Ez, baina bai. Orduan, klaro, bitu, dakal lagun bat beti esaten duna, muxu bat zuetzako, guapixima muxu, beti esaten dit. Joder, Laura, zurekin hitz egitea da, zar batekin hitz egitea, bizi zoin beste, eta... Tesatazu, nola Maitie! Hori da. Acerka hogei! Bai, ba. Ai, ama, esango zenuke... Igual da personala, baina, bueno, esan nahi dozuna eta ez dozuna gura ez. Dibortziora heltzea kostatu jatzun bakardadari beldurraren gatik. Bai. Baina, esango zenuke austura normal bat baino gehiago kostau jatzula porque legislazioa zauen erditxik. Porque paperik ez badau austia gogorra da. Paperak badaz, imaginatzeot gogorra eta gainera koñazo, ez? Bai, nire beldurra gehiago zen, claro, bakarrik, eske, ni Euskal Herrian bakardadea, vale. Claro, ni Euskal Herrian bakarri nago, hau da. Gainera. Ez dakat, ama, zirekiatea eta noalo egitea zure etxera. Flipas. Claro, aitona mona ezago, osabize bezago, ama ezago, aita ezago, aizpa ezago. Aro. Orduan, dagazunean egun txar bat zure momentuko bikotearekin jan behar dezu patatekin, zezakazu beste aukerarik. Bai. Orduan, horri guztiari gehitzen baldin badiozu, aukera materialak eta ekonomikoak, hau da, zero. Eta bat, pues, da como que, bueno, ez nago haingaizki, baina... Síndrome de Estocolmo. Hori da. Síndrome de Estocolmo total. Zure harreman propioan sekuestrauta aurkitzen zare. Hori da, horregatik nagoa zer nire buruarekin, pero esaten dut, la puta hostia me cago en Dios klabea eta muina. Bizitzaren muina benzegon eta zuzinean egiten el puto gilipollas. Kompartir unezake gauza bat dela pixka bat katastrofista. Bai. Uste dut, bakardadeari beldurra, sozialki eraikita eta elikatuta dagoela, eta uste dut, honen arrazoia dela, jendea konturatuko balitz. Jo, oso erraixa dago esatea desde mi privilegio de enamorada. Baina, jendea konturatuko balitz, ez dela mundua bukatzen, ez bakatzu nobixurik edo nobixarik, eta bakarrik egon zeikela zure buruakin edo zure lagunekin edo kristo batekin, gure sistema soziala pikutara fango zela. Bai. Porque gaude eraikita sobre el emparejamiento, sobre el matrimonio, bai, sobre el aguantar que luego se termina, en plan, nire amoñak, esaten dau beti, amoña, itonekin ze moduz? Bueno, buena, san. Bakitzu, en plan, ez naz egon inoiz beste batekin, porque esan sustien, no, aukeratu bat, ipatu a la vida. Bai. Eta esate guzta gauzau superlugubre, dala, bueno, no sostan jotzen. Dices, tia, hori da. Amama! En plan, amama! Bai. Baina da, buena da. Eta usteot, independentzia honetarako beldurra sustatuta eta elikatuta dagoela, porque bestela gure sistemaren sustraiak sakudiduko zian. Bai, eta aparte, uste etorri, guzti horri gehitzen baldin badiogu, lehen esan duguna, bikotekidearekin ikasi behar degulagoten bakarrik ere bai, oza, sanaen, zure espazioa, zure lekua, total, berdin zait zure etxea, zure estudioa dena delakoa, baina bakarrik. Eta gero, dakazu pertsona bat, oso ongi, baina jun zinemara zu bakarri, mesez. Mira, igual es hainbeste, porque yo que sé, harremanen filosofia asko, sobre todo, oain, en la era del poliamor, la hostia, bai, oain, gabitzena borrokatzen da, harreman bakoitzeko baldintza batzuk da zela. Orduan, zuta zure emaitalia basaete Michi eta Yoshirin, eta nede zute egon elkarrekin lotuta egun osua, porque os flipa, ba egon. Oin bai, salduden imagina hau de El Príncipe Azul, de hain hau supermaite minuta, egun osuak die superdigardia guztien jatekitea oro zeurekin, ez da dauen bakarra. Egon zeike bakarrik? Fan pasioan bakarrik? Baina, oixe, lotxa baitaren ikusten eta gola horre. Edo bestela, ez bozu gozatzen zure bikotearen aspektu orotatik, no es la media naranja.
edo horrelako kuentuak. Ze ostea. Bai, Ze ostea. bai, bikotekidea, da gure arazoa. Beste beldur bat da hori, Bai, apuntatuko egu. Ez uste dut bakardadean pixuik handiena dela ambito sentimentalian bakardadea, porque bai uste dut eldutasunaren alderdi bat dela ai, emazte edo senar edo lo que sea bat daukat, así que ya ez egongo bakarrik. Bai. Eta hori da terrorifiko. Bai, eske da terrorifiko, Da baina sekuestro bat. Bai, da síndrome del Estocolmo. Baina ez gara konturatzen. Eta bitu, nik nere buruan nenukan batere pentsauta bukatzea hitz egiten hainbeste bikoten inguruan, eta bakarda En plan, gaur atera da, podcastean. eta bukatu gara bikotekiden, edo bikotek sistema horretan hitz egiten, baina eske nik uste dela gure benetako oztopoa. Eta benetan ni orain ikasten ari naiz gauzak egiten. Nere kabuz. Osa, esanet. Edo irista etxera, eta hoixe. Irista etxera, eta ez egotea inor esateko iritzi naiz berandu, argatik, ze. Konturatu naiz azalpenak ematea zaizkidala gustatzen ere ez? Bueno, depende, no? Ez, baina sendi horretan de... Eske bilera Tan undi zatoz, tan hora soiez, hori da. tan hor dator, bai, Hori no da. eres mi madre. Norekin egon zea, Bai. eta zeitzein dezute, eta ezakize, utzi pakean, eta gainera, bilera luzatu da. Emakumea izan da gizon batetaz ari basare badau beste kapa bat. Bai, baina, rollo, bilera luzatu da, eta bilera luzatu da, punto, Bai. fin, horregatik iritzi naiz pixka bat berandu. Esaten dizut, esan behar dizudalako, baina ez galdetu. No, edo egonaz ordu erdi errekara begira. Bai. Ke mazte da? Bai, edo izketak kanpoan zigarro bat erretzen. Bai, total. Edo lurrera begira, que me da igual. Orduan horregatik, uste, ja, azalpenak ezaizkidana ez gustatzen, ematen, edo ezakit. Horregatik nik uste, ez naizela inorrekin biziko, seguro santan ere gehiago. Imalo, ke? Hori txendo Whoopi Goldberg. Whoopi Goldberg badauko titular bat guztaren jatela mordo bat dela. Whoopi Goldbergek ez du berriro ere eskondu nahi, eta komila artean. Ez dut sartu behar nire etxean inor. Bai, eske, uste dela etorkizuna benetan, Ba beira, iztearren gure ikuslego entzulego maitea. Ez daukagunez gonbidatu bat, porque super bakarrik gelditu gara. Nahi dut esatia, nahi dut partekatzia, ea zer aholku daukatzun jendearen zatz bakardadearen beldur dena. Nik. Bai. Ez izan beldurri, porque benetan dela egin dezakezun honena. Bale. Eta... Kriston aholkua. Beldur da daukatzu, ez izan. Ez izan hori da. Armariotik atera. Bai. Bizi zure egia. Hasi gauzak, hori, zinema edo olako gauzak egiten. Dena entretenituta zauden olako gauzak egiten. Eta hor, klaro, zaude distraide. Orduan, eza konturatzen ere ez bakarrik zaudela. Eta poliki, jun zarata, kanpoko zarata hori kentzen, eta gehiago hitz egiten zure buruarekin. Hori da nik uste nire bidea, izan da nire bidea. Ba, beira, nirea da pixka kontrakua, porque en bede estimuluena nirea da galdu beldurra a la inacción. Super importantia da, batzutan ez egitea Ja. Zein soinu natzo? Ezer. Bai. Honitzen nire etxian paretara beira. Notan zebao. Baina batzutan jendia, dau bere etxian, telebista ikusten, tiktokiakin, pasaten die, 2 ordu eta erdi, eta zure garruna dau, en plan, se te cae la baba, ja. Bai. Ike? Berdin dio, ez euki beldurra, porque jende asko fustigetan da mordo bat, gerditu nintzen etxian, oian sartuta atzaldeko lauretar arte, no seke, evidentemente kompulsiboki ez egin, baina kompulsiboki ez da egin behar eser. Ja. Behin, aldi, pues ezakitz, y de vez en cuando, egin da, ezer, deskantxau, ez da ezer pasatzen, ez da inori hilgo, zure denbora da, eta galdu zeike. De hecho, más aún, denbora ezin da galdu, hori da nire ikuspegia. Bai, baina nik uste sartzen dela beste beldur bat dela produktibitateari edo produktiboa ez izateari. Eta hori gure urrengo kapituloa jorratu. Baina nik nahi dut itxi kanta batekin, así que zuri tokatzen duizu. Protestatzia, osea, proposatzia. Bakarrik zaudenean, zer da gehien dagoen zure buruan? Ze kanta dago? Bakarrik nire sofan botatan nagoenean, nire buruan dagoen kanta da The Elephant Never Forgets edo El Chavo del Ochoren banda sonora. Puam, pam, pam, param, pam, pam, tam, tararara. Agur, agur! Agur, agur!